Gure eredua ez da izango, ez kanpainan, ez da gero ere, lana eta bezeroak dituen arregi bezalako enpresa batetako 250 langile baino gehiago langabezira eraman dituen eredua. Garoña istea lortu dela ematen duenean, erronka berria dugu ingurumen arloan, frackingaren kontrakoa. Hor ere, erreferentea izan behar du Euskal Herria Bilduk. Gainontzeko indar politikoek ez baitute inolako oztopori jartzen gure baliabide naturalak errespetatzen ez dituen garapen ekonomikoari. Bi aukera izango ditugu gutako bakoitzak datorren urriaren 21ean. Zerbitzuak eta eskubideak murriztu eta gizartearen ahotsa entzun ez nahi dutenak eta etorkizunera begiratzeko konpromisoarekin soluzioak martxan jarriko dituen Euskal Herria Bildu. Araba daueneko ez da 7. alaba. Orain denok aukera berdintasunean bozkatzeko aukera daukagunean Araba abertzalea da eta Araba ezkertiarra da. Eta aldaketa hori ere ikusiko dugu laster. Gurea ez da beraiek nahi duten Araba. Gurea da euskararen Araba. Gurea da gazteen Araba. Gurea da ekologiaren Araba. Gurea da feminismoaren Araba. Gurea da justizia sozialaren Araba. Eta hori da zuekin guztiokin eraiki nahi duguna. Goazen ba indarrak batzera eta goazen ba gauzak aldatzera. Garaia da eta.